Lan bila zabiltza? Zure ikasketak amaitu berri dituzu eta ez dakizu zein norabide jarraitu behar duzun? Zure lehenengo lan esperientzia izan nahi duzu? Hala bada zorionekoa zu, Aldundiak bide egokiena hartzen lagunduko baitizu. Zu bezalako Bizkaiko mila gaztek, lan munduan lehenengo esperientzia izateko aukera izango duzue, lurraldean banatutako enpresa desberdinetan. Unibertsitateko ikasketak edo lanbide heziketako goi mailako titulu bat baduzu, jakin ezazu sei hilez edo urtebetez praktikak egin ahalko dituzula enpresa batean. Gaztea bazara, ikasketak amaitu berri badituzu eta zure kurrikuluna hobetu nahi baduzu lan esperientziarekin, informatu zaitez. Aukera bikaina izan baitaiteke lan merkatuan sartu eta zure helburu profesionalak lortzen joateko. Gaztea bazara eta lan bila bazabiltza, hau da zure aukera.